Urriaren 6an larunbatarekin aukera bikaina izango duzue kobazulo batzuk bisitatzeko eta ez edozein kobazuloak, Zugarramurdikoak. Kontzertu bat emanaldi oso polita antolatu dute eta gaur hemen ditugu bi protagonista, Jon eta Ainhoa. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, konta iguzue, aurkeztu zuen burua, protagonistak zergatik? Bueno, protagonistak guk antolakuntzan gabiltza, kontzertu hau urte hasieran lantzen hasi ginen. Nire kasuan leze eta museoko kudeaketa eramaten ditut, eta Jon Mendia Abesbatzako zuzendaria eta Donostiko Txistulari taldeko kidea ere bai. Eta hortik hasi ginen lantzen, ilusio handiakin, eta eguna ailetzen ari da. Hori, orduan, ekitaldi musikatu bat, zertan datza konkretuki? Kontzertuan, musikan nabilen aldetik, protagonista desente, haun hitz izango gara eta desberdinak. Hasteko, Ainhoak aipatu ditu bi abesbatza izanen ditugu, Mendi eta Mendi Txiki, gure haur txikiak ere bai. Horretaz gain, Donostiako udalaren txistulari taldekoak, Jose Ignacio Ansorenaren zuzendaritzapean. Eta hauetaz gain baita Donestebeko erreka dantza taldea eta bakarlari gixariko dire iparraldeko hauts gazte batzuk. Polin eta Xuliet bikote kantaria, Jon Itzaina eta bankatik datorren Gi Saldu bere. Horiek izanen gara. Ikuskizuna Egoaizeak barkatu Ipar Doinuak izenburua du. Nondik dator izenburu hori? Izenburuari buelta pila bat eman genizkion. Azkenean nahi duzu hitz gutxi batzuekin jendeak gero kontzertu horretan edo ikuskizun horretan arrautuko duna nolabait azaldu, ez? Eta azkenean Egoaizeak egokia zen kontzertu hau da azkenean eginen dugulako, eta hor, suertea baldin badugu Egoaizea tokatuko zaigulako, eta aldi berian haize instrumentuak kasu honetan Donostiatik heldu zaizkigu, txistuak. Orduan, Egoaizeak eta Nafar eta Iparraldeko doinuak hortik heldu da izenburua. Eta aipatu egin dut sarreran hori, aukera bikain izango dela, aukera hori ez delako errepikatuko, ez? Ez, ekoizpen musikal berria da. Berria da eta estreneko aldiz lezean izanen dugu. Eta, lezea kaso, bisitaren batetik edo izautuko dugu, binon, olako leku ederra eta paraje naturala bisitatzea edo ikustea bertze ikuspuntu batetik olako ikuskizun batetaz disfrutatzeko berria da. Orduan, ikustea aprobetxatzeko aukera bat dela. Estreinaldia. Eta, bai? Bai, diot, estreinaldia eta berexia, benetan. Hemen jendeak galdetzen du eta nondik ezagutzen duzu elkar, bakarlariek eta txistulariek eta ez genuen elkar ezagutzen. Egia hori da. Ez genuen ezagutzen, eta orain musikalki ezagutzen dugu elkar, baina gehiegi ere ez hortaz aparte, bai? Ainhoak egin zen zubilan hori. Eta berak deitu gintuen abesbatzakoak, txistulariak, gure artean bai bazagun erlazio bat. Neronen naizelako Donestebeko abesbatzaren zuzendari eta aldi berean Donostiako udalaren txistulari taldeko partaide. Eta elkarrekin bai egin izan ditugu gauzak. Baina hortaz gain Iparraldeko kantari fresko eta berri hauek guziz berriak ziren, ez ezagunak eginentzat. Eta erreka dantza talde ere ezagunak genuen, baina guziaz uztartzea Ainhoaren ideia izan zen, ala da. Ideia eta erronka latza. Latza izan ere, ez ezagutzeaz gain, leku desberdinatik gatoz, kultura ezberdinetatik, eta zorionez gauza batzuek elkartzen gintuen, ni biziki poztu ninduen gauza batek euskarak. Hau da, zorionez elkar ulertu dugu denek hizkuntza batean, eta hori handia da. Baina hortaz gain, musika aukerak eta musika moldaketak dena egun hortarako egin dugu poliki, orain gauza erreixa ematen du, ordu mordua sartuz. Eta denen artean gauzak gehituz, kenduz eta adostuz batez ere. Ez hori egia da, azken hilabete hauetan lan gogorra egin dugu denak, bakotxak bere aldetikan, dugun oberena emanez, eta zerbait sumatzen baldin bada zeratikan ilusioa da. Ilusioa eta gauzak ongi egiteko gogo hori. Eta musika aldetikan zailtasun batzuk arrautu juzte, gure aldetik ere, errandu da bezala, barrunben natural izugarria da, 120 metro luzera duena eta toki zoragarria, minon edozein
antzokik ez dituen zailtasunak ere baditugu, dena neurrira ekarri behar da egun hortarako. Bai, eszenatokia, argia, soinuak, aulkiak, dena espres ekarri behar da egin behar den hortako. Bai, lan mordoa. Claro, lana da, eta prozesu honetan, bueno, pues, elkarrekin joan gara. Bide lagunak harrapatu jugu eta hor elkarlanean. Orduan, ez ezagun asko, helburu amankomun batekin, elkartu egin direnak eta emaitzekin pozik. Momentuz, bai, gu prozesuaz disfrutatzen ari gara. Eta hori ere kontutan hartzeko da. Eta bide bat hasi dugu eta ez dakigu kontzertu honekin bukatuko den edo, bueno, ikusiko da, zer gertatzen den. Nik musikari guztiekin kontaktua duen aldetik, oraintxe dakidana denak, eta ez da, badirudi beti errakien dugula, baina egia da, denak sekulako ilusioz daude oraintxe. Eta uste dut gehienak zain, ja noiz aietuko den larun bada eta noiz hartuko gozaldi hori. Espero dugu soinua, argiztapena dena ongi funtzionatuko da, seguru baietz. Baina gogoa badugu bai. Eta nik uste dut hori ere azpimarratzeko dela, zeren oraindik gogoan dut Ainoak neguan juntatu gintuenean bere bulegoan Zugarramurdin, hotz hartan. Hotz hartan, horretik dakit negua zela. Eta ez ezagun batzuk elkarrekin eseri, eta, bueno, euskaraz dene dakigu, zerbait. Haran hasi eta berehala aipatu orduko aurpegiak alaitu ziren. Alaituak eta, ja, hasieratik sumatu genuen, ni behinpin sumatu nuen sekulako erantzun eta gogoa. Bai, eta denak jarri jo erraiztasunak. Eta ongi ulertze bat. Eta gero ja musikaldetik, entxegu bat ingenuen, ekainean. Beldurrak eragindako entxagu bat. Izan ere, hori, erraten dizudan moduan, errepertorioa adostua genuen, moldaketak elkarri bialia genizkion gaur den egunen e-mailez edo kamaraz edo dena dene. Baina nik koordinatzaile moduan solasten dut, sekulako beldurra ere ez, baina respetua nion entxagu hori. Eta pentsatzen duen gertatuko zela alako desastre handiren bat tartean. Eta gaina abisatu egin denak ez. Zan ere, erraten dizuan, zuk bidaltzen alduzu alako partitura bat ez dakizen, akaso berak ez dakile itzen, edo bertzen modu batean egiten du, edo tonuena ez dugu ulertu. Eta bazikeken ura desastre izatea. Horregatik ensaioa egin genuen ekainan, udantzinetik, denbora bat izan genezan ura moldatzeko edo zuzentzeko. Eta niri behinpin sekulako eragina eta sekulako mozioa sumatu nuen ensaio baino lehenengo unetik. Bai. Solastu gutxi ginen, baina musika hasi zenerako halako ulertu bat eta halako konplizidade bat nabaritu nuen bai abes batza, bai bakarlaria, bai ordu musikaririk oraindik ez zegoen pianista genuen. Denen artean ala eta energia bazioan, ez? Eta halako nik bukatu genituela kanta desente denek horrela harrituta eta oraindik adrenalinaren kolpe horrekin eta nik dut hori zantzelare bai sekulako sorburu polita, ez? Bai, eta bainik ensaioa bukatu da, dato kuriosoa da eta, bueno, nire konten gelditu nintzen, ensaioa bukatu eta abes batzako kideren batek, ez, ja, berandu zen gainera. Atetik ateitzen zirenean, eta, bueno, eta honen sarrerak non hartzen aldire. Bueno, ez, parte hartzaile batek ja interesa baldin badu sarrerak erosten hasteko gauzona da, eta bainik ez genuen ez da izenburua pentsatu, momentu horretan, ez? Binon, bai, jendia gogoz aritu da, lan gogorra egin da, gero bigarren ensaio bat ere egin zen Donostian, 25ean, eta, bueno, pues ja egunak espetzen eta berno ez alietzen den fetxa, eta, bueno, prestatu dugun guzti hori jende aurrean egiteko eta denen disfruterako izan dadin. Eta, orduan, neguan hasi zineten, lehendabiziko bilera hori izan zen neguan. Eta nola sortu zen ekitaldiaren ideia? Bueno, pues, mendi abes batza eta txistulariak elkarrekin aditua genituen. Eta hortik abiatuz, gero, joan ginen ekitaldiari forma ematen. Eta jonek erranduen azkenin forma emate horretan, jende batzukin kontatzen duzu, baietza ematen dizute, eta hor, gauza hartzen da, hasten da bere oaindun tamaina hartzen. Bai, eta hortik, poliki-poliki, gu, lezean eta bai museoan, gure jardunaldin nagusia biziten eskaintzan oinarritzen da. Guk iten txuguna normalki dire, bizita libreak, gidatuak, 5 hizkuntzatan, udan intxugu bizita antzestuak, badugu ere bertze esperientzia bat Alex Lelesaren firman oinarritakoa,
eta puntualki ere, esaten txugu bertze hola ekimen batzuk, baina adibidez, pasa berri dugun ondarearen Europako jardunaldian ere, intxugu pare bat bizita, pixkot Zugarramurdi herriko xokoak eta kondaira nagusienak ezagutzeko, ez da, ongi joan da. Normalki hortara dedikatzen gara, ez, hori da gure jarduera nagusia. Baina, bueno, dugun lekua izan da, nola ez probistu gisa hontako ekitaldiak ere egiteko. Eta naiz da gehienetan kanpoko publikoari begira antolatzen dugun produktu turistikoak edo kultur produktuak zenbaitzutan ere etxekoengan pentsatuz ere diseinatzen dugu gauzak. Eta ez beti gu bultzatuak, lezetik edo museotik. Haunitzetan, Zugarramurdiarrek berak ere eskatzen dizkigute gauzak edo proposatzen txuzte eta elkarrekin harreman ona da eta erraixa da lan egitea gainera herri horretan, ez? Eta, bueno, hortik pixkot ateri zen. Gure ekimen, ohiko ekimenetik kanpo den gauza bada, gu normalki ez gara kontzertuak edo olako ikuskizunak antolatzera dedikatzen, gustora egiten ditugu eta iruditzen zaigu haitz positiboa dela gainera. Orduan, ikuskizun hau norentzat da? Inguruko jendearentzat. Bortziriko jendearentzat, Malerreka, Baztan, iparraldeko jendearentzat, hurbil dauden hoientzat pentsatua da. Printzipioz etxekoentzat. Gainera, toki mugatuak daude, ez? Bai, toki mugatua daude, guk eserlekuak jartzen txugu dugun espazioan, dugun tokian, eta hortaz, hor gabiltza, baina azkeneko astean, azkeneko xietasunak eta azkeneko gauzak begiratzen, eta hori da, horietako bat. Orduan, norbait animatzen baldin bada, kontzertura, ikusten gaitu norbait animatzen baldin bada, guk, aholkatzen duguna da, sarrera lehen bailen erostea, ez gelditzeko gero, kasualidadez, sarrerarik gabe, ez? Asmoa baldin bada, lehen bailen hartu, eta horlaia lasai geldituko da tokia badulako. Hori, tokia dago, baina antolatu beharra dago aldez aurretik, orduan, presa, ez, bukatu aldirela. Bai, hori da, bai. Eta lekuan mugatua da, bai. Eta lekuan mugatua da. Hainoak kontuan hartzen duen kontu bat, da beti entzulea eroso egon dadin, eta eskenatoki desberdinak ez delako bakarra izanen, erabiliko duguna, bada kisulabe natural bat, bada eskenatokia berezi bat egun hortarako eginda, lezeak espazio natural polita ditu, eskenatoki, jarriko dugun eskenatokia zain, eta saiatuko gara erabiltzen. Eta hainoa saiatzen da, aulki guziek, eserleku guziek, izan ezatela bista eta entzuteko modu ona. Hori ez da erraixa, ez, leku azkenin eremu natural batean zola bera irregularra da, bina, hor saiatzen gara. Horrek ere mugatzen duela foroa. Ixago sartu ditzeke, baina agian... Bai, bion ez horren eroso, eta ez nahi duguna da jendeak disfrutatzea egun horretan. Ikusleak pozik ateitzia eta, unkitu ere bai, ez? Erraten zen, guain arte bizitzu dugun esperientzia ensaiotan eta pixkot elkarlan horretan, energiaz betia egon dela eta zenbait momentuetan ere unkigarria izan dela, eta nik uste dut larunbateko kontzertu honetan publikoak ere hori sentituko dula, nola bait. Azkenean transmititzen da, ez? Nik uste, igual gehiagi erreatzen dut, baina zaila dela, gaizki egin behar dugu benetan, jendeak ez nabaritzeko alako goxotasun bat edo alako sensazio polit bat, ez badu hartzen gaizkiari gara. Une oro guri pasatzen zaigu normalki musikariak ala sentitzen garenean hori nabarituko da, seguru gaia. Eta lan berria denez, nondik hartzen duzu inspirazioa edo ze kasu honetan nondik irten da? Justot elkarlana izan dela hori, haunitz. Elkartu garen momentuan naiz eta momentu txikiak izan, bakoitzak bota zituen bereak, baita elkarrekin bertze moduetan internet bidez edo harreman egin genuen, eta beti egon gara irikiak, nire idea, nirea, bukatu den arte hortarako, nik uste dut elkarlana bai izan dela, bakarlariak, abez batzak, txistulariak ere parte handia dute, eta inoak ere. Bai, bezken un bide bat markatua, entzintik. Gauza berria. Bai, joan gara sortzen. Horrenik larun bat arte sortzen. Oainek larun bat arte zerbait, bai, sarrerak eta irterak eta hor gabiltza, gauzaiekin, pero ez, joan da sortzen, lanean aritu ala, bai.
Nola, bai. Bai, nik uste dut lekuan Ainoari aipatzen nion orain arte neone, arduratuago naiz musika kontu ez. Orain nik uste musika kontua lotu ditugunean, beti bada zerbait, baina lotua daudenean, batean eskenatokira. Han gaude, Zugarramurdin. Eta horrek, bertze dimensio bat ematen dio gauzari, eta orain hoxe gara ez, lekutu nahian hau dena, paraje zoragarri hortan, lekutu eta ura probestu eta ikustera emateko gogoz ere, ez? Ja nola egiten dugun hau, baina gainera hango baliabide guziak edo batzuk gutienez erabilez, baliabideak izugarriak dire. Lezarenak sonoridade ona du. Gainera sekulako ekipoa izango dugu soinu eta argiztapenean ere. Baina, bueno, atera nahi diogolako erabili nahi dugu lezea emanaldi honen mesedetan eta gure mesedetan ere noski. Orduan nolako egunak izaten dira hauek? Azkenengo aste hau nolakoa izango da? Gu prozesua disfrutatzen ari gara. Orduan, nik uste etapa bakotxan tokatzen zen egin dugu, eta baina azkeneko aste honetan da, bueno, pues azkenko... Azken txampa... Lasai gaude. Pentsatzen dut Momentoz lasai gaude. Musikariak hori erratizu orain disfrutatzen ari gara. Pentsatzu eta inoantzat, aste hau txarrago izango dela guretzat, baino antolaketa gauza unitz. Bueno, minon badugu, azkeneko 3 urtetan izan txugu formato handiko ikuskizunak ere bai, eta horien esperientzia badugu. Eta lantaldean ere, gauzak nahiko argitugu, orduan, egun bakotxan tokatzen dena egin, entzintxu, zalantzarik, azkenko momentuko zalantza baldin bat jugure aipatuko txugu, eta ez da, lasai gaude eta prozesoz disfrutatzen, bai. Eta emanaldi horiekin konparatuz, zein da honen berezitasuna? Honen berezitasuna gauza berria dela. Gauza berria eta gure gandik sortu dela. Lezerako. Lezerako. Egun hortarako, lezean egiteko eta berria. Hori da berezitasuna. Berezitasuna eta lana eman diguna gainera. Bai. Jaso, bai. Uste polita dela ere bai leze ingurua nola batzen duen, ez? Osa, protagonistak gaelako ingurukoak, alde bakoitzatik bat, ez? Eta horrek ere badu ere sortu dugu lezerako, baina gainera ez dugu urrutiko jendeak sortu, baizik eta leze inguratzen dugun herrietakoak, hirietakoak kasuetan. Horrek ere badu, moneri lako grazia egiten, Bai, baina, bueno, erran nahia badu. Badu erran nahia, eta adibidez, Kepa Junkera etorri zenean guain 2 urte, edo Kepa Junkera eta Sorginak, edo pasan urtean Anetxegoien eta Bihotzalaia Bezbatza eta Paz de Ziganda eta dantzariak eta kaso horietan ikuskizuna etzen behin ere lezean egina, nien ikuskizuna existitzen zen. Lekura egokitu barri izan du genuen, nien ikuskizuna existitzen zen eta baziren ikuskizun horien koordinatzaileak eta, jendea horren atzean, ez? Kaso honetan, gure gauza izan du da. Osea, gure lana. Artisau lana. Eta zehazki eginda eszenatoki horretan gauzatzeko. Eta emanaldi hortara begira, egun hortari. Bai. Eta, zenolako iritziak edo erantzuna jaso duzue orain arte, komentatzen ibili baldin bazarete hori herritik edo ingurutik hau egingo dugu, ze jendearen aldetik, ze nolako... Alde hortatik nik uste dut komentarioak aipatzeak balio du, binentzuteak eta ikusteak gehiago. Ainoak aipatu lehenengo entxegu hartan abesbatzako jendearen edo gure jarrera nolakoa, sarreran eta irteran aldatu zen. Eta orain nik uste dut zabaldu dugu kontzertuaren informazioa, kartela, ongi, jendea konten baino gero azken egunetan bideotxo bat egin dugu, egin genuen azken entxeguaren zati egin, eta nik sekulako erantzuna nabaritu dut hortatik, jendeari haunitz gustatu zaio, eta alako jende desberdina, abesbatzen munduko jendea, bertzen musika eta datorrena, dantza munduko jendeak, pila bat jendek txalotu du bideoa, eta nik uste dut hori ez, entzuteak eta ikusteak balio dola aipatzeak baino deixente gehiago. Bai. Orduan hori aurrerapen gisa, ez? Larun batean izango denarena. Eta non eskuratu ditzazkegu sarrerak? Bueno, informazio guztia, sarrerena eta kontzertuari buruzkoa gure web orrian dugu zintzilikatua, eta hau da turismozugarramurdi.com. Horra agendaren barruan nahi duenak eskuragarri du informazio guztia. Eta salmenta lekuak, beran baditugu, txartelak salgai, Donesteben ere bai, eta online ere
baditugu. Bueno, hoberena hor sartzia eta informazio guztia ikusiko dute. Ba, esan bezala, lezeetaz disfrutatzeko beste aukera bat gehiago dugu asteburu honetan, eta gainera zehazki berarentzat egindako ikuskizun batekin. Hori da. Gaina uste sumatuko dela, bertarako sortua dela, ikusten duenak nabarituko duela. Bai. Espero dugu, jendeak disfrutatuko dula, eta guk prozesua disfrutatu dugun bezain bertzea, gutxinez. Badirudi baietz, kontatu duzuen guztiagatik, orduan irrikitan hor berriro elkar ikusteko. Deus eskerrik asko. Zuei, etortzeagatik eta egindako lanarengatik.